Bueno, hau 13. urtea da munduko arrozak ospatzen duguna. Da auzoko egun handiena, esan daiteke, hori saiatzen gera izatea. Eta urtero bezala gure aldarrikapena da aniztasuna errebindikatzea eta espazio publikoaren erabilera, guztiontzako erabilera hori ere errebindikatzea, aldarrikatzea. Urte guztian zehar egoten gara arrozak prestatzen, egun hau prestatzen, lan potoloa da eta jende askoren artean egiten da, esku asko daude festa honen atzean. 4.000 pertsona goratik, 4.000 pertsona baino gehiagok izena eman dute aurten eta 160 taldetik gora aurkeztu dira eta inskribitu dira aurten. 4.000 pertsona hauetatik gain, jende pilo bat hurbiltzen da giroa ikustera, festa ikustera eta jaian parte hartzera. Ikusten dezuenez, giro ezin hobea, urtero bezala, arazorik gabe, dana oso ongi doa. Orain momentu batetan sariak emango ditugu, arroz hoberenak premiatuko ditugu eta ikusiko dugu aurten norden irabazlea. Eta gero, jaso, urtero bezala, parte txarrena jasotzea da eta urte oso bat itxarotea berriz. Gu gara baserritik mundura eta kurtso bat egiten ari gara pixka eta agroekologian inguruan, elikadura subiranotasuna inguruan, nekazaritza iraunkorra eta dena gara hortan interesatutako jendea. Eta etorri gara urten lehenengo aldiz honan munduko arrozetara, paella, bertako produktuekin paella bat iteko intentzioakin, eta taldeko batzuk hemengoak direla eta animatu ziguten eta etorri gara. Lehenengo urtetik gaude mekagunikoek, lehenengo urtetik parte hartzen dugu munduko arrozetan. Egun polita, munduko komunitate asko parte hartzen dugu. Eta, aniztasunaren aldeko jaia, bizikidetzearen aldeko jaia, eta kalea berreskuratzearen aldeko jaiare bada, ez? Gora munduko arrozak! Gu Bilbotik Peruko asozaziokoa gara, eta hemen gaude ondo pasatzeko eta festa hau pixka bat sustatzeko. Eta ona, oso ondo doa eguna, nahiz eta euri pixka bat izaten dugun, baina super ondo. Gu gara ongi etorri errefugiatuak plataforma, eta gu gaude hemen, zeren eta betidanik orain dela gutxi gora bera 10 urte edo hasi zen hau, hau izan da guztion topaketa bat, mundu osoko topaketa bat, edo auzo hauetan bizi diren guztien topaketa bat, eta orduan gaur ongi etorri errefugiatu plataforma bezala posten gara hemen egoteagatik, zeren eta azken finean gure plataforman aldarrikatzen ari garena da mesedez errefugiatuak eta etorkinak ondo etorriak.